Kaixo, guk Karla, Inez eta Natalia gara, eta gaur amonaren haragizerra egingo dugu. Hauek dira osagaiak: haragizerra, arrautsak, ogi berrindua, bordai espikoa, patatak, olioa eta gazta. Hain patatak moztuko egingo dugu. Eta orain, bi arrautsak apurtuko dugu batean. Eta orain bi arrautsak irabiatuko ditugu. Arrautsak botatzen ditugu plater batera. Eta ogi birrindoa ere bai, baina bakar pistatxo bat. Orain haragizerra ogi arrautsetan ipintzen dugu. Bordai espikoa ipiniko dugu haragizerran, untatu berriz, kontuz, pasatzen dugu, horrela ipiniko dugu ogia, bi aldiz. Eta pasatu berriz. Eta altuetara jartzen dugu. Eta orain eguzkiloreko olioa botatzen dugu. Eta orain haragizerrak ipintzen dugu zartagilan olioarekin. Eta orain kadeneta bezala, bera pelatzen du eta nik mozten du. Eta arrautsa bananduko dugu eta orain xiringa batekin hau egingo ditu. Hartzen dugu, botatzen dugu kontuz. Eta eskar hartzen dugu. Gorriko pizka bat eta ipintzen dugu. Eitu ze pinta hain gozoa. Gaztatuko dugu, ezta? Bai. Hau. Hau zuretzako, jan, pintzau. Txin-txin.